vamos a triunfar, avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer, la luz del rojo amanecer anuncia ya la vida que vendrá, de pie marchar que el pueblo va a triunfar, será mejor la vida que vendrá. De pie cantar que vamos a triunfar, avanza ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí, así verás tu canto y tu bandera florecer, la luz de rojo amanecer anuncia ya la vida que vendrá, de pie marchar que el pueblo va a triunfar, será mejor la vida que vendrá, conquistar nuestra felicidad y en un clamor mil voces de combate se alzarán, dirán canción de libertad y con decisión la patria vencerá y ahora. Jakina neoliberalismoak kapitalak jarri dituela azkenengo urtetan finantziar munduaren esku eta ez ekonomia produktiboan. Beraz, horrek ekarri gaitu krisi bortitz honetara. Larriena da, krisi bortitz honetatik atera ezinik gaudela. Kapitalismoa sortu nahi dutela. Atzera berriz formula neoliberalak ezarriz. Horrek ekarri gaitu krisi bortitz honetara eta ez du utziko hortik urtetzen. Aipatu dudan kapitalismoaren bersortze prozesu honetan Espainiar eskubiak Mariano Rajoyen dekretaren bitartez sektore publikoa murriztu, sektore publikoa privatizatu, sektore publikoa desmantelatu nahi du. Guk uste dugu aldiz sektore publiko indartsu bat behar dugula Euskaldunok krisi honetatik ateratzeko. Burujabetza politikoa eta burujabetza ekonomikoa ere behar dugula. Eta horretarako guk naiz eta instituzioetan diru gutxiago egon, gure kasuan diputazioan 13% gutxiago aurrekontuetan, guk gastu soziala handitu egin dugu eta lan baldintzak mantentzen ditugu. Beraz, nik uste dut egin behar dela krisitik ateratzeko da eredua aldatu, goitik behera eta kapitalismoa eta neoliberalismoa alboratzea. Nik uste dut erabat garrantzitsua dela kalera ateratzea, parte hartzea, mobilizazio guztietan parte hartzea, langileok egin izan ohi dugun bezala historian zehar gure protesta saltzeko eta gure eredu berri horren premia jendearen gana eramateko. Eta zer egiten dudan nik kalean gaur? Gaur Euskal Herriko langileo gehiengo sindikalarekin bat egin dut eta horrekin dago kalean. Hainbeste aldiz bezala. El trabajo era la patria cubrirá su paso ya anuncia el porvenir de